izan bidea ekimenari. Dinamika honen erronka Euskal Herrian dituen adina biztanle kilometro egitea da. 3.127.326 kilometro egitea. Geroztik, ekintza ugari egin dira Euskal Herri osoan. Eta Arrasaten ere, hainbat antolatu dira. Kurtetxikin aurkezpena egin zen bideo baten bidez, eta Arrasateri bira ere antolatu zen aurrerago. Urriaren 3an egiteko ekintza erraldoi bat proposatu ziguten. Euskal Herriak bere osotasunean parte hartuko zuen ekintza hain zuzen ere. Euskal Herriko 650 mendi tontor egitea. Orduan, eguraldi txarra zela eta bertan bera gelditu zen. Baina berehala iragarri zen maiatzaren 8an egingo genuela. Dagoeneko iritsi da eguna, eta hemen gaude erronkari heltzeko prest. Antolatutako ekintza hauekin elkarbizitza, konponbidea eta bakea erdiesteko preso eta ieslari guztiak gure artera ekartzea ezinbestekoa dela adierazi nahi dugu. Salbuespenezko legedia amaitu eta lege arrunta betetzeak lagunduko luke. Larri dauden presoak etxean nahi ditugu, eta preso guztiak Euskal Herriko espetxeetan egotea ezinbestekoa da. Espetxe araudian garbi zehazten diren gauzak besterik ez dira. Era berean, legea aplikatuz, 3 laurdenak eta abar, preso kopuru handiak kalean, etxean egon beharko luke. Egia da, azken hilabeteetan presoen inguruko mugimendu asko ari dira gertatzen. Gero eta jende gehiago dago Euskal Herritik gertu, eta gutxi batzuk bertan ere bai. Arrasateko preso bakarra, Unai ere, Leonera ekarriko dutela iragarri dute. Unai, 31 urte daramatza espetxean, eta zigorra beteta du. Kalean egoteko baldintza guztia betetzen ditu. 2. graduan sailkatu dute, eta irteteko baimenak ere izan beharko lituzke. Ea ba, hori ere laster ikusteko aukera dugu. Baina asko dira oraindik Madrildik behera daudenak, eta guk hemen eta kalean nahi ditugu. Maiatzaren 8an Arrasaten 2 mendi irteera antolatu ditugu, Udalatz eta Kurtetxiki. Udalatxera igotzeko, Aitameni ospitalean elkartuko gara goizeko 9etan. Kepa Arronategi gaixo eta presoa etxean egon behar duela aldarrikatzeko, eta bertatik abiatuko gara Udalara. Udalatik 10:00 abiatuko gara Udalatz aldera, eta argazkia aterako dugu Tontorrean. Kurtetxikira igotzeko, Piteri plazatik abiatuko gara 10:30, eta Tontorrean argazkia aterako dugu baita ere. Argazkiak 12:00 izango dira Tontorrean. Oraingo ekintza hau korrikalariak eta mendizaleak aurkezten ari gara. Mendian edo korrika sentitzen dugun askatasuna maite dugu, eta zaila egiten zaigu irudikatzea nola egon daitekeen hainbeste urte espetxean eta hain egoera gogorretan. Eta indarkeria utzi zuenetik 10 urte igaro direnean, espetxeetan COVID-19 eta konfinamenduak egoera okertzera ekarri du. Ziurgabetasuna muturrera eraman du preso zein senideentzat. Milaka kilometro egin behar dituzte euren senideak ikusiko dituzte jakin gabe. Egoera tamalgarri honekin amaitu behar dugu, eta horretarako guztio gara ezinbestekoa. Beraz, tribuna honetatik animatu nahi zaituztegu ekintza hauetan parte hartzera. Parte hartu Udalatz edo Kurtetxikiko igoeran. Etorri zaitez eta ekarri zuen ingurukoak. Goazen kamiseta jantzi eta izan bidea aplikazioan kilometroak bilatzera. Izan bakerako, konponbiderako, etxerako bidea. Izan Kepa Arronategi eta preso gaixo guztiak etxera bizirik ekartzeko bidea. Izan Unai etxeratzeko bidea, preso eta ieslariak etxera.